Bizkaiko Foru Aldundiak muñatonezko gaztelua jenderentzat ireki du eta bisita gidatuen programa eskaintzen saie. Muskizen dagoen 14. mendeko eraikin bikain horren barrunbeak ezagutu nahi dituzten guztiei. Muñatonezko gaztelua eraikuntza prozesu luze baten emaitza da. 14. eta 15. mendeetan zehar eraiki zuten, orduko Euskal Herria azindu zuten leinuen arteko borroken erdian. Bizkaiko arkitektura ondareko osagai bikainenetakoa da, eta horregatik izendatu dute monumentu multzo, duen balio historikoa aparta eta gaur egunera arte iraunduen ondarren kalitatea nabarmenduz. Izan ere kanpoko harresien sistemagatik gaztelutzat jo daiteken dorretxea da, modu horretako Bizkaiko dorretxe bakarra. El Pobleko Burdinolak lotura estua du bandokideen garaiko gotorlekuarekin. Horrela bada, bi monumentuak, Gaztelua eta Burdinola, batera bizitatu daitezke Bizkaiko iraganaren alderdi desberdin, baina elkarren osagarri batzuez jabetzeko. Biak ere aintzinako garaiak gogora ekartzeko indar handiko eszenatokiak dira. Euren bitartez jakingo dugu nola bizi ziren noble landatarrak eta zein aberastasun iturri zituzten euren boterearen oinarri.